Zuretzat Txema Pamundi zukurratu baitzenuen bidea, eta zuretzat Pepinoain emandako fruituagatik, itxirentzat, eta azkaratetarrentzat, Maritxuleta Mendia familia arategiarentzat. Zuretzat el bizkotxo ukitzen duzuna bizkotx bihurtzen duzulako. Ekintzaileentzat, inkonformistentzat, ausartentzat. Superdenda guztientzat superbotereak ditu Euskaltelek. Ikusi hemen euskaltel.eus superdendak. Bizkaiko metalgintzak beste greba egun bat abiatu du gaurkoan. 3. lan hitzarmena berritzeko negoziazioak eraginda. 15 bilera egin ondoren, sindikatuek ez dute patronalarekin akordiorik lortu. Goizean goiz hasi dituzte piketeak eta sindikatuek salatu dute ertzaintzaren jarrera bereziki gogorra izan dela. Beste hainbat lagun ere identifikatu ditu poliziak Zamudion. Sindikatuen arabera, grebak erantzun handia izan du gaurkoan ere. Kaixo guztioi eguerdion, ongitorriak gurean gaur magazinera. Azaroak biditu gaur, asteazkena da. Eguneko lerroburu nagusia Bizkaiko metalgintzarekin lotutakoa da. Aipatu bezala, 3. greba eguna du gaurkoa sektoreak, eta ela sindikatuak deituta protesta egin dute Bilboko Moyua plazan, eta gehiengo sindikalak deituta bestalde manifestazioa egin dute. Bertan izan da, Aiara de Urreta lankidea. Aiara, eguerdion, konta iguzu, zer nolako balorazioa egiten dute sindikatuek goizari buruz? Bizkaiko metalgintzako 54.000 langile inguruk lan hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzea eskatu dute azken egunetan egindako grebetan. Izan ere, salatu dutenez, Feden patronalak 11 hilabete daramatza lan itunaren negoziazioa blokeatzen. Ekaina eta uztaila bitartean ere grebak egin zituzten. Hala ere, oraingoan ez da egon batasun sindikalik. Hala, LAB, Comisiones Obreras, UGT, CGT, CNT eta SK sindikatuek batetik, eta ELAK bestetik protestak egin dituzte. Edo nola ere, grebak jarraipen oso zabala izan du sindikatuen arabera. Izan ere, sektoreko langileen 85% baino gehiagok greba egin du. Eta arrakastaren adierazle da gainera Mercedesek larun batean gelditu zuela. Grebaren eta greben jarraipena oso zabalak izaten ari dira, naiz eta beste batzuk hori izkutatu nahi, baina ezin dena izkutatu da, adibidez Mercedes gelditu dela larun bat honetan Bizkaiko metaleko grebengatik, eta hori ezin da izkutatu. Eta ezin dena izkutatu da hemen gaur gertatzen ari dena. Eta beste behin ere galdetzen diogu patronalari eta Eusko Jaurlaritzari, zer eskainiko diozue Bizkaiko metaleko langileriari. Erosahalmena ez galtzea, alegia KPIaren araberako soldata igoera aldarrikatzen dute Bizkaiko metalgintzako langileek, baina ez hori bakarrik, eskakizunak haratago doaz ez da, Aiara? Bizkaiko metalgintzako lan ituna 2021ko abenduan iraungi zen, eta orduztik lan hitzarmena negoziatzen ari dira patronala eta sindikatuak. Pasaden asteran, izan zuten azken bilera bi aldeek eta patronalak 14ko soldata igoera proposatu zuen gehienez jota 4 urtetarako. Hala ere, sindikatuek ez zuten onartu ez zuelako bermatzen eros ahalmena. Horrez gain, patronalak aurkeztutakoak hainbat atzera pauso zituela gaineratu zuten sindikatuek, eta sindikatuek eskatzen dute besteak beste. Aldi baterako erregulazio espedienteak mugatzea, lanaldiak murriztea, subrogazioa handitzea eta malguntasuna baldintzatzea, eta aldi berean aldarrikatzen dute soldata duinak, hau da, KPIaren araberako soldatak edukitzea sektoreko langileak. Elatik, urriak 19an, 10 eduki zehatz planteatu genion patronalari. Besteak beste, KPIko igoerak urte guztietan eta jende guztiarentzat, subrogazioa gehitzea, lanaldi murrizketa,
ETT-ak kontrolatzea eta hitzarmenaren benetazko bermeak, bestak beste. Horren aurrean, zer aurkitu dugu? Patronalaren blokeoa. Eta hori ez du bakarrikelak esaten, beste sindikatu guztiek ere berdin esan dute. Egoera horrela esan dugu, hirugarren greba eguna izan dutela gaurkoan Bizkaiko metalgintzako langilek, goizetik gehiengo sindikalak deituta Zamudioko Parke Teknologikoan elkartu dira grebalariak, eta esan dugu sindikatuek ertzaintzaren jarrera salatu dutela, Aiara. Eguna argitu aurretik Olarra eta Zamudioko Parke Teknologikoan 100 langile elkartu dira. Comisiones Obreras, LAB, UGT, SK, CNT eta CGT sindikatuek deituta eta ELAK deituta aldiz Amoribieta Etzanon. Aurreko egunetan legez pikete informatiboak egin dituzte, baina goiz honetan giroa gaiztotu da. Beste egunetan tentsio uneak egon arren sindikatuek salatu dutenez, Zamudioko Parke Teknologikoan ertzaintzaren jarrera bereziki latza izan da. Izan ere, langile bat atzilotu dute ertzainek eta kargak ere egon dira. Esatu nahi dugu gaur bereziki pixkat ertzainak ekarri duen jarrera. Orain arte ere izan ditugu tentsio momentuak eta, baina gaurkoa ja beste kutsu bat izan duela, uste dugu edo. Karga oso potoloak egon dira, atxilotu bat ere, jendearen piketeko langileon jarrera pazifikoa izan da momentu guztietan, baina gaur bereziki latza izan da gaurko ertzainaren jarrera. Eskerrik asko, Aiara, eta Bizkaiatik Gipuzkoara egingo dugu salto, bertan denda eta ostatuetan ticket bai fakturazio sistema erabili behar dutelako derrigorrez atzotik indarrean sartu zenetik. Zer moduz doa sistema berriaren izen ematea, Udane? Salmentek bera egin dute kostu egora eta kontsumitzaileek erosteko ahalmena galdu dute. Testuinguru honetan iritsi da ticket bai sistema aurki lurralde guztietara zabalduko da, baina dagoeneko Gipuzkoako merkataritzan eta ostalaritzan indarrean da. Tresna berri hau iruzurra saihesteko autonomo guztiei ezarri zaien faktura egiteko sistema da eta batez ere merkatari txikien artean haserrea piztu du diotenez, trantsizioa behar bezala egiteko bitartekori jarri gabe abiatu baitu Gipuzkoako Foru Aldundiak. Entzun dezagun dendartaneko kidea. Uste dugu itxierak ekarriko ditula. Azken finean, lehen nahiko lanak indebilena eusteko dendaio beste arazo batekin batzuk erabakiko istia. Baditu kasuak, jubilazioan tik hurbilegon o negozioa ez joala oso ondo, orduan, aitzegilao arrazoi honekin erabakiko istia. Hoi bai, eta gero bestetik, betikoa, azken finean, hor daude Amazon eta hor daude enpresa hundileoik, hoik ez du ticket baik ezarri beharrik, eta gaina, jakintzazu nun daukaten egoitza fiskala. Han ez du zer gapatu beharrik. Fiskalitateari buruz, hain zuzen ere, ideia berritzaileak proposatzeko aukera eman die herritarrei Gipuzkoako Ogasunak. Udane Arbeo, konta iguzu? Ogasun eta Finantza Departamentuak abian indarrean du azaroaren 4 bitartean ostiral honetara. Bitartean fiskalitatean ideia berriak proposatzeko 2022ko edizioa. Eta 2 sari egongo dira jokoan. Helburuen artean besteak beste iruzurrari aurre egita dute. Eta honen berri izateko, lehiaketaren xehetasunen berri izateko, Irune Jartza Ogasun zuzendariarekin egoteko aukera izan dugu. Ogasun eta Finantza Departamentuak abian jarri du fiskalitatean ideia berritzaileak proposatzeko 2022ko edizioa, Gipuzkoako herritarri irekia. Lehiaketaren xehetasunen berri izateko 11ak Irune Jartza Gipuzkoako Ogasun zuzendariarekin egoteko aukera izan du. Ogasun departamentuan daukagu oso erronka nagusi bat dela zerga borondatez betetzeko, herritarrak ahaldegun heinean lagundu eta gero iruzurraren aurkako borrokan aurrera pausoak ematea. Orduan ardatz horren barruan lehiaketa hau dago sartuta. Jartzak esan digu iruzurra kuantifikatzea ez dela erraza. Dena den Ogasun departamentuak iruzurraren borrokan aurrera egiteko kontzientzia ezinbestekoa dela ikusten du. Gu Ogasunetik saiatzen gea ahal ditugun tresna guztiak jartzen hau errazteko. Adibidez daukagu Zergabidea plataforma. Ogasunaren beste tresnetako bat litzateke ticket bai sistema, datorren asteartean abiatuko dena.
Ticket Buy azkenean da fakturazioa online egiteko sistema bat, ez? Eta horrek emango diguna gazenari da eragiketa ekonomiko bat dagoen momentuan, ez? Guk eragiketa ekonomiko horren informazioa momentuan jasoko dugu. Eta horrek bai emango digula informazio asko Gipuzkoaren ekonomiari buruz, eta baita iruzurraren burruka horretan gure lana hobeto egiteko aukerak. Baina egia da mundu aurrera doala, teknologia aurrera doala, eta orduan beti ona dela, ez? Beste ideia berriak jasotzea, eta ideia berriak eta bide berriak aztertzea ere, agian baliagarriak ere izan daitezke. Lehiaketa, orokorrean Gipuzkoa herritarrei guztiei zuzenduta dago, baina egia da agian erakarri nahi ditugula pertsona profesionalak eta ogasunarekin harremanak dituztenak. Batez ere, gure helburua dalako, ez, zergak borondatez betetzeko ideia berriak jasotzea, eta baita iruzurraren aurkako borroka horretan ideiak berriak baita martxan jartzea, eta nolabait berrikuntza eta ekintzailetza ere bultzatu nahi dugu, ez? Eta orduan, herritar guztiak gonbidatuta gaude parte hartzeari, baina egia da agian ekintzailetzan edo ideia berritzaile bat daukatenak ere erakarri nahi ditugula. Bizari hori ez gain saritutakoek Big Gipuzkoa Berrilan enpresaren aholkularitza izango dute beren ideiak bizkortzeko. Saridunek aurrez onartuta beti ere, baldin eta ideia horiek berrikuntzaren aldeko prestakuntza programa eta ekintzen bidez bultzatu edo garatu badaitezke. Era berean berrikuntzaren enpresa kudeaketaren eta informazioaren eta komunikazioaren teknologia berrien arloko prestakuntza jaso ahal izango dute. Gai aldatuta, Auzitegi Nazionalak baliogabetu egin du Mikel San Argimiro presoaren 3. gradua etxeratek jakitera eman duenez. Auzitegiak hala Eusko Jaurlaritzako Justizia Salak San Argimirori egindako 3. graduaren aurka fiskaltzak jarritako helegitea onartu du. Presoa Martuteneko espetxera bueltatu da, 20 urte eta erdi daramatza preso, eta 2021ko hasieran bete zituen zigorreko 3 laurdenak. Jada, 6 dira aurten kartzelara itzularazi dituzten presoak. Eta protesta egin dute Irun eta Hendaia artean mugak deuseztatzeko eskatzeko. Irun eta Hendaia artean salatu dute, Frantziako jendarmeek etengabeko kontrol bat eduki dutela eta gainera hala jarrituko duela beste 6 hilabeteetan behintzat. Euskal Herria harrera herria dela aldarrikatu dute 20 eragilek baino gehiagok bat egin duten protestaren bidez. Izan ere, Santiago Zubian ezarrita dauden kontrolen antzekoek zenbait pertsonaren joan etorri librea oztopatzen dute, eta badituzte ondorioak Irungo harrera sareak emandako datuen arabera, kontrolak eragotzi eta seguruak ez diren bideetatik muga gurutzatzen saiatzeagatik 9 lagun hil dira azken urteetan. Horietako 2, 2022an. Eta Mediterraneo erdialdean dagoeneko nabari da Giorgia Meloni Italiako presidente berriaren atzerri politika. Gobernuzkanpoko erakundetako 3 ontzik erreskatatutako 1000 migratzaile inguru itsasoan daude, duela egun batzuk lehorreratu ezinik. The condition of the wounded? Still stable? The situation is stable, people are responsive. Still stable? The situation is stable.
stable, people are responsive. Eta Madrilgo gaiak aztertuko ditugu jarraian Inigo Aduriz eldiario.eseko kazetariarekin, pantaiaren beste alboan duguna, eguerdion Inigo. Eguerdion, Leire. Migrazioarekin lotuta, BBC kateak ateratako dokumental baten arira ezbaian jarri da Melillan gertatutako azken gertakizun horiek, eta hain zuzen ere Marokoko jendarmeek bidegabek jokatu zutela dio ikerketak. Honek ondoriorik ekarri dezake politikoki? Bueno, nik uste ondorioak ekarri beharko lituzkela, gauza da, BBC kate honek argitaratu duenak, bi ondorio ekartzen dituela, lehenengoa, Espainiako mugetan giza eskubideak urratzen direla, eta bigarren ondorioa da, giza eskubideen urrapen hori izkutatzen zaigula, estatuan bizi garen hori. Eta, bueno, egia da talde batzuek dagoeneko aurkeztu dituztela proposamena baina Magistroaren dimisioaren inguruan edo Margarita Roblesen dimisioaren inguruan eta baina kate honek, Britainiar handiko kate honek argitara atera duena oso larria da, Eta nik uste baita ere larria dela horra ateratzea eta ez estatu mailako telebista batean, Kanpotar telebista batek egin behar izatea horrelako erreportai bat eta ez estatuan, Baina nik uste bi ondorio horiek direla atera daitezkenak. Giza eskubideak urratu dira eta gainera ez izkutatu zaigu hau. Ikusiko da honek zenolako dimentsioa hartzen duen. Beste gai bati ere heldu behar diogu gaurkoan, izan ere astelehen honetan ospatu da lehen aldiz kolpe militarraren, gerraren eta diktadura frankistaren biktimak oroitzeko eta omentzeko eguna memoria demokratikoaren lege berriak esartzen duenaren arabera. Zer nabarmenduko zenuke astelehenean gertatutakoaz? Bueno, nik uste oso eskertuta ikusi genituela biktima asko eta hor egon ziren biktima ugari, ze egia da 40 urte baino gehiagotik ez dela orain arte horrelako omenaldirik egin estatu mailan eta gainera gobernuaren eskutik, baina hemen nik uste arazo sakonean dagoen arazoa da estatuko eskuinak ez dituela horrelako omenaldiak aitortzen eta ez dituela horrelako ekitaldiak babesten. Eta hori gertatzen den bitartean, nik uste biktima hauek eta frankismoak bereziki kolpeatu zituen familiak ez direla behin betiko, ez dakit, ase sentituko, Ze azkenean badirudi eskubia ekitaldi hauetan parte hartzen ez duenean, badirudi gertatutakoa justifikatzen ari dela, eta nik uste horrek muga bat ezartzen duela, Europa mailan dagoen eskuina eta Espainian dagoen eskuinaren artean, Gogoratu beharra dago bai Alemanian eta baita Italian ere, naiz eta momentu honetan mugimendu faxistak gobernuan berriz egon, baina azkeneko urteetan bai Italian eta baita Alemanian ere horko eskuinek aitortu dituzte beraien diktaduretan egin ziren giza eskubideen urraketak. Joten ari zaigu konexioa, bai. Ez dakit bueltatu den?
Bai, azken esaldi hori entzun gabe gelditu gara, Jon Etorriak egiten dituelako konizioak barkatu Inigo ezakit errepikatu dezakezun edo behintzate borobildu. Bai, bueno, komentatu nahi nuen zen bakarrik hori dela Espainiar estatua beste estatu batzuengatik desberdintzen duena, ez? Eta hori da nik uste tamalgarriana Frankoren biktimentzako, eta gainera Frankoen biktimak geroz eta zaharrago direlako, eta geroz eta zailago izango delako omenaldi hauek ospatzea. Ba, horixe, oraindik ere bidea egiteke memoriaren alorrean Espainiar estatuan, eta eskuina berriro ere beste behin arresi bat jartzen, baina oraingo honetan botere judizialaren kontseilu nagusian, hain zuzen ere, berritzeak blokeatuta jarraitzen du, zenolako alternatibak egon daitezke hemendik aurrera, Inigo? Bueno, badirudi gobernua alternatiba horien bilela, ez? Egia da gobernuaren parte batek, hain zuzen ere Unidas Podemosen alde horrek, zuzenean legearen aldaketa bat eskatzen duela, hain zuzen ere gehiengoa, parlamentuaren gehiengo absolutua nahikoa izan dadin, botere judizialaren organo hau birmoldatzeko eta kide berriak hautatzeko, gogoratu beharra dago orain gehiengo errefortzatua behar dela, 3/5 gehiengo hori da proposamen bat, baina gobernuaren baitan beste proposamen batzuk ere ikertzen ari dira. Egia da momentuz ez digutela zehazten zeintzuk izango diren, baina bada konpromezu hori Moncloarena renovazioari edo birmoldaketa hori legegintzaldia ukatu baino lehen burutzeko. Ikusiko da, ea lortzen duten. Inigo Aduriz, mila esker gurean izategatik beste behin. Eskerrik asko zuei. Eta nazioartera begira ere jarri behar gara, izan ere Jair Bolsonaro, Brasilgo jarduneko presidenteak behin hitz egin duelako igandeko hauteskundeen inguruan, eta bere porrota edo Lula da Silvaren garaipena aitortzea saiastu bada ere, konstituzioarekin leiala izango dela nabarmendu du. Buruzagi ultraeskundarrak justifikatu egin du bere jarraitzaileen protestak, eta kamionariek errepideetan egindako blokeoak suminaren eta bidegabekeria sentimenduaren ondorio direlakoan, baina kendu txikia ere egin du, inplizituki izan da, protesta horiek baketsuak izan behar direla. Não existe dois Brasis. Somos um único país. Eta gurera itzuliko gara, kulturaren eskutik Donostiako Museoak arte garaikideko erakusketa kolektibo bat eskainiko die, gatazka belikoek, arraza-arrozoioek edo erabaki politikoek eragindako desplazatuei eta jazarritakoei ere. Udan Arbeo. Urtarrilaren 29 bitartean Indesirables erakusketa ikusteko aukera izango duzue hemen Donostian San Telmo Museoan. Eta bertan, diziplina anitzeko 16 artisten obrak ikusialko dituzu. Esaterako, Goiarenak eta erakusketak berak jorratzen dituen gaien artean ditugu indarkeria eta diskriminazio politiko eta arraziala, deportatuen eta erbesteratuen garraioak, gerrak edota bombardaketak esaterako. Asko Udane eta beste egitasmo berri bat, Loa eta Laia, euskarazko marrazki bizidun digitalen telesail berria da. 2 eta 7 urteko aurrentzako eta familientzat ere euskaraz sortutako marrazki bizidun digitalez osatutako proposamena da. Webgunean eta YouTubeko kanalean ikus daitezke, binezka musikari dira protagonistak, euskaraz eginda dago telesaila noski, eta helburu didaktikoa ere badu. Josu Bergara musikari eta publizista da, ideiaren sortzailea, musikaren egilea ere, eta Paul Caballero da, ilustratzailea, pantaiaren beste alboan daukaguna. Eguerdion, Paul? Eguerdion. Beno, nortzuk dira Loa eta Laia? Zuk esan bezala, bi nesko euskaldunak dira, eta, eurek batu dute lagun batzukin, eta sortu dute
musika banda bat, ez? Eta musikaren bitartez eta euskara jorratuz, gure gaurko balio batzuk landuko ditugu eta umentzako dana eurek ere pozez divertitu daitezen. Zer nolako balioak jorratzen dira? Nik uste dut balio unibertsalak jorratzen ditugula. Ez, pizkat lotu gara edo batu gara 20-30ko agenda horretara, eta gehien nabarmentzen dela eta balio guztien ardatza dena da euskera bera eta euskera hasitako gure kultura guzti hori. Uste duzue egungo telesaietan, egungo produkzioetan utxune bat dagoela bertan balioetan? Ez dut uste guk horren epaile izan behar garenik. Osea, balioak aldatzen dira gizartearekin batera eta aurrera doazen heinean, ere moldatu egiten dira, beharrezko momentura, ez? Orduan, aldiak aldi balioak aldatzen dira. Baietz ikusi duguna da, gaurko balioen artean, askok ez direla ondo jorratzen edo ez direla jorratzen, eta batez be euskara bera balio moduan ia ez dela lantzen, ez? Ez dugu eduki handirik izaten euskararen alde eta euskaraz jorratutakoa ere. Bertan irudietan ikusten ari gara, arlo artistikoari begira, irudiak ere oso biziak badirela, zuk sortutakoak, nolakoa izan da, sortze prozesua? Nahiko polita, Josu eta Bion lagunak gara betidanik, eta orduan, alkartu ginean, bera etorri zan ideia batekin, eta Bion artean lortu dugu, itxura hau, binezken itxura hau lortzea, ez? Baiet izan ditugula, beste jende askoren ekarpenak, hor agertzen dira Leire eta Ane, andereñoak biak, eta, ekarpen onak ekarri dituzte, eta usunarketa txiki horren, ostean, sortu genituen azkeneko pertsona hauek, eta nik uste dut direla oso egokiak horrentzako, eta baita helduentzako ere, ez? Osea, danontzako egindakoa da ere. Aipatu dugu, marrazki bizidun digitalak direla, webgunean ikusgai baina YouTubeen ere bai, zergaitik autu hori? Nik uste dut zabaltzeko modua egokiena dalako, ez? YouTubeen, gu biok badauzkagu seme alabak, eta YouTubeen ikusten dituzte eduki asko, YouTubeen ere ez dugu aurkitzen euskerazko edukiak, badira, baina askok sarturik, eta nik uste dut, zabaltzeko modu hona dela, nahiz eta gure ekimena pribatu izan, eta danon eskura egoteko egokia dela ere YouTube eta Spotify eta irekian dauen edozein kanalez. Bertan, beraz, ikusgai produkzio berria, euskara ardatz eta balioak ardatz ere. Paul Caballero, mila esker. Zuei. Eta kulturarekin jarraituta, bertso txapelketa nagusirako lau finalaurrekoak ospatzen ari dira egunotan. Finalaurrekoen bigarren itzulirako txartela lortu du Oiana Iguaranek, Donibane Garazin, eta finalaurrekoetarako hurrengo saioa azaroaren 5ean izango da Irunen. Eta datorren astetik aurrera, azaroaren 10etik 13ra, bueltan izango da Galdakoko sormene jaialdia. Egun horietan, amatasuna, sorkuntza, euskara eta transmisioa izango ditu ardatz. Euskara erdigunean, kulturaren sormen arloko egitasmo berritzaileen plaza da sormene, emakume sortzaileentzako euskaldunen lanak nabarmentzea helburu duena. Informazioarekin usten zaituztegu, eta segituan sormeneri buruzko xehetasun gehiago, Gotzon Barandiaran sormeneren zuzendari artistikoaren eskutik orain arte. Berriak labuzarren ondoa. Udazkeneko sormenen amatasuna, jarri dugu amatasuna sormena euskara eta transmisioa landuko ditugula. Transmisioa eta euskara dira gure lan hildo eta ardatzak egiten dugun guztian, sormena ere bai, eta hori gehitu diogu amatasuna. Zergatik ikusi dugulako azkeneko urteetan,
asko plazaratu direla amatasuna, sorkuntza eta euskara arilkatzen dituzten kultur proposamen. Bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak Laguzarren ondoan. Kaixo, gaur sakanako Irurtzun, Izurdiaga eta Etxarren eragoaz. Bazatuzte gurekin? Guazen! Laurma artean, ta ezin urtean, triste nabil, oien itxun dute. Ane Martija, zu zara hemen, zu entzutera etorri gara, baina zu entzutera etorri baino lehenago ezagutzera ere bai. Ez diet esan oraindik ikusentu lehen, norekin nagoen, Nerea Balda. Zurekin agozta. Hori da. Irurtzundarra. Irurtzundarra. Betidanik. Bai, betidanik. Ikote! Nora ekarri nauzue? Bueno, pues... Irurtzunen nago, baina nora ekarri nauzue? Ba, Pikuxarrera. Dituzue, dantza talde bat duzue, baina baita izaki mitologikoak. Aldatzen da azalekoa, aldatzen da pentsaera, munduan den aldatzen da, klima aldatzen da aroz, eta taldeak zelaiz, den aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz, eskuz esku aldatzen du, dirdira diamanteak, txoriak abia eta arnasa amoranteak, ibiltariak bidea aldatu egiten du maiz, den aldatzen da beraz, ez horritu aldatzen banaiz. Jezeta, ama mazarrak bisaiz, den aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz, dena aldatzen da, dena aldatzen da. Dena
Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atearekiko diogu, horretarako gaurkoan gurean dakagu Gotzon Barandiaran, Sormeneren zuzendari artistikoa da bera, eguerdion. Eguerdion, berdin. Bueno, beste behin, bueltan izango da Sormeneren udazkeneko edizio bat, zer dakar aurtengoak, azaroaren 10-tik 13 bitartekoan? Bai, eskema antzekoa mantenduko dugu, aurreko urtetako eskema antzekoa mantenduko dugu, goizetan azaroaren 10 eta 11an Galdakaoko ikastetxe batzuetako ikasleek parte hartuko dute ilustrazio tailerrean Eider Eibarrekin eta dantza tailerrean Oier Ara Olasarekin. Eta azaroaren 10ean, ostegune, ostiral, larumat eta igandean publiko orokorrarentzako eduki eta emanaldiak landuko ditugu. Saituko dugu elkarrizketan zehar zer dakarren programazioak, baina hein handi batean 3 ardatz, 3 zutabe ditu aurtengoak, amatasuna, sorkuntza eta euskara. Zergaitik 3 zutabe horiek? Berez, sormeneren lan ildoetako bat da sormena sustatzea, noski sormene da euskerazko plaza bat, euskarazko kulturgintzarentzako plaza bat, eta emakume lanak nabarmendu, prestigiatu, ikusarazi nahi dituena, edo behintzat horretan lagundu nahi duena. Amatasuna etorri behar zen, goiz edo berandu zeharkatzen duelako emakume sortzailea, horrela erabakitzen baldin badu berak. Eta horrez gain, konturatu gara, azken 2-3 urteetan, kultura adierazpide ezberdinetan, lehenagotik ere bazeuden, baina orain egonda, biltze metatze bat gai horren inguruan, literaturan nik agian urren daukadan kultura adierazpidean, batean urte terdian, 2 erditik gora liburu argitaratu dira edo gehiago, amatasuna gaitzat hartuta edo behintzat amatasunak zeharkatzen dituen liburu batzuk argitaratu dira, baina ez bakarrik. Literaturan beste kultura adierazpide batzuetan ere bai, orduan berez etorri da. Sormene, emakume, euskaldun sortzaile lanak nabarmendu nahi baldin baditu, gai hori goiz edo berandu landu behar genuen. Euskal kulturan beraz, inflexio puntu bat egon da ere gai horrekiko, ez? Azken aldian mintzat ematen du. Hor badago Erika Lagoma eta Estitxu Fernandezen liburu bat, Ama eme ume, testigantzak dira, hainbat eredu eta bizipeni buruzko testigantza, baina beraiek esaten dute, ez? Euskal Herria, euskarazko kulturgintza baita, barne, olatu feminista batean dago, ez da? Zorionez, eta gai hau mai gaineratu nahi zuten, beraiek ere, ez? Emakume eta ama diren heinean, eta Erika Bertzolari ere den heinean, beraien liburuan esaten dute, gai hori landu nahi zuten. Estereotipo batzuk eta genero batzuk ere inposatu zaizkiolako emakumeari amatasunari dagokionez, feminismoak ere, beraiek esaten duten bezala, ez die heldu agian orain arte amatasun bizipen guztiei, eta beraiek ekarpen bat egin dute horretan, ez da, orduan, sormene feminista da berez, amatasunari buruz hitz egin behar genuen. Eta uste dut gainera Euskal Herri mailan dagoen aurrerapen handienetako bat izan da, ez? Gizarte bezala, jendarte bezala, nola zeharkatzen gaituen gero eta gehiago feminismoak, kultur sorkuntzatik ere egin behar dugula gure ekarpen bat. Amatasunaren gaineko irakurketa berriak, ikuspuntu desberdinak, sormenen ere ikusgarri izango direnak, eta esan bezala ez da, sormene izan badelako emakume sortzaileei bultzada ematen dien jaialdia, eta hortengoa ez datzean geratuko ez dara. Bai, eta gero gertatu da, adibidez Emagine elkarteak, azaroaren 11-12 okerrezpanago edo 10-11, Sormeneren sasoi berean antolatu ditu amatasunari buruzko jardunaldiak Tabakaleran ere, ezta? Eta larungo gainean, Kaiolan egite dituzte residentziak, kultura residentziak, eta jakin bezain laster bertako arduradunak Itziar Elias aktoreak idatzi zidan esan gu ere hori lantzen ari gara, eta esan
aukera daukasunean, posible dela ama izatea eta sorkuntzari ekitea, han zegoelako bera, aktorea da, eta lau umeren ama okerrezpanago, eta Naia Zubeldia ere handago, beste 3 umen ama dena sorkuntza bete-betean ari dena, eta berak esan zian gai hori oso interesgarria da, eta gainera plazaratu behar dugu, eta gure ikuspuntua da posible dela, ezta? Gero adibidez, Aiaraldea Sormen Faktorian badaude ziklo bat egiten, abendura arte emakume sortzaileen inguruan, eta amatasunaren gaia ere aterako da, ezta? Oso testu inguru sasoi eta testu inguru sozial eta politiko uste dut aproposean gertatzen ari dela hau. Eta ez da bakarrik Sormen, lehen esan dituen eragile horiek guztiak ari direla. Eta oso gogo eta beharrezko eta oso mamitzu eta patxadas egitekoa da. Eta lehen esan dudan bezala uste dut euskarazko kulturgintzatik ekarpena egin diezaiok gula gu gizonok antolatzen edo behintzat laguntzen eta gure ekarpena egiten dugun eskutik, eta emakume sortzaileek zer esanik, ez da? Nik gogoratzen dut anarik baduela Amua izeneko abesti bat, ama izan edo ez autu horren inguruan. Niri behintzat entzun nuenean inpaktu handia egin zidana, eta oraindik ere zuzena entzuten dudanean inpaktu handia egiten didana, ez da? Eta gogoetarako bide asko zabaltzen dituena. Sasoia aproposa da, eta uste dut guk aprobetxatu behar genuela. Euskarazko sorkuntza, hori zera ardatze nagusia Sormenen ere, eta programazioari begira emanaldi berezi bat egongo da honekin lotuta, azaroaren 10ean, ostegun arratzaldean, Euskaraz sortu izenburua izango duena, eta Euskaraldiaren aldeko saio bat izango dena. Bai, guk berez hasieratik eduki dugu asmoa eta dugu beste eragile batzuekin elkarlanean aritzeko, bai Galdakaoko eragileekin, bai Galdakotik kanpoko eragileekin, adibidez aurten geuretik sortuakekin ere, udalbiltzaren egitasmo beka horrekin ere, elkarlanean antolatu dugu emanaldi bat, gero aipatuko duguna, Euskaraz sortu, Euskaraldiaren alde, Euskaraldi hasiko delako Sormene amaitzen den aste horretan bertan, berezkoa da. Elkarlana, Sormen eta Euskaraldiaren artean, guk Euskaraz sortzearen aldeko autu egiten dugulako, eta Euskaraldiak egiten dugu, egiten du behintzat Euskaraz eroso bizitzeko autuaren aldeko aldarria. Euskara sorkuntza Sormeneren oinarri eta abia puntuan dago, eta jaiotzan dago, hizkuntza bat bere kultur adierazpiderik gabe hizkuntza batek ez dauka irauterik, eta gure kasuan euskarazko kulturgintzak ezin du iraun euskararen berreskurapenik gabe, normalkuntzarik gabe, eta kontrara euskarak ezin du normaldu eta ezin dugu berreskuratu euskarazko kulturgintza osasuntzu ez badago, ez? Orduan, uztartze, biltze lan naturala, hori bai naturala da, euskara eta bere kulturgintza. Eta orduan parte hartuko dute emanaldi berezi horretan Galdakaoko sortzaile batzuek, euskara sortzen duten sortzaile batzuek, eta Ane Labaka eta Miren Amurizariko dira bertzotan. Gero Esti Marquezek bere disko berriko, hitzekin jolasean disko berriko kanta batzuk aurkeztuko ditu Dana Herri Aino aktore eta musikariarekin, eta amaitzeko Nagore Muriel zinemagileak Errobi dokumentala laburmetraia aurkeztuko dugu, bera bertan egongo da, eta berak aurkeztuko du, eta horrela egingo dugu Euskara sortzearen aldeko aldarri bat. Askotan nabarmendu duzu ez, Euskararen transmisioan edo sortzearen Euskara sortzeko transmisio horretan hutsune bat dagoela edo haustura bat gertatzen ari dela hor nonbait, uste duzu hura berreskuratzeko saiakerak fruitu ematen ari direla dagoeneko? Oraindik ez, esango nuke, gainera azken hilabeteotan aurkeztu plazaratu diren inkesta eta ikerketa guztiek kontrakoa esaten dute. Ezta? Soziolinguistika klusterraren kale erabileraren neurketak eman dituen emaitzak oso larriak dira. Oso denbora gutxian asko egin du bera kaleko erabilerak, asko izugarri, hain denbora gutxian. Leku askotan 7, 8, 9 puntu uraino, ez?
hori oso kezkagarria da. Eta horrek noski eragina dauka euskarazko kulturgintzan lehen esan dugunagatik, ezin delako hizkuntza bat eta bere kulturgintza bereizi. Gero eta gehiago jasotzen ari gara, eta guk ere ematen dugu pausoa ikusentzunezkoetara, eta hor, ikustea besterik ez dago, pantailak euskaraz bezalako ekimen batek argitaratzen eta ematen dituen datuak zeintzuk diren, UEMak ere egin du bere udalerrietan azterketa eta euskaldunenak diren ingurune horietan ere ikusentzunezkoetan gazteek erdaretan konsumitzen dute kultura, beraz, datuek esaten dute ezetz. Eta horrek esan nahi du dena daukagula irabazteko, guk behin eta berriz aipatzen dugun bezala, dena daukagu irabazteko, eta elkarrekin kulturgintzaren ekosistema osatzen dugun artean lan egiten baldin badugu, irabaz dezakegu galtzen ari garena orain, eta oraindik irabazteke duguna, baina egoera ez da ona. Egoera ez da bat ere ona. Zenolako erronkei aurrekin behar diote euskal sortzaileek, geroz eta mundu globalizatuago batean? Bueno, gertatzen ari zaiguna da, gero eta sortzaile, sale gutxiago ditugula, kultura diazpide gehienetan. Eta orduan, gero eta gutxiago baldin baditugu zertarako sortuko dugu, zertarako plazaratuko dugu sortzen duguna. Euskaren erabileraren beherakadak eragin zuzena dauka. Gure lanean behintzat plazaratzeko autua egiten dugularik. Bakoitzak bere etxean sortzea erabakitzen baldin badugu, berarentzat bakarrik, bakarrizketa bat egingo du, baina nahi duenak partekatu sortzen duen hori herrikideekin, euskaraz hartzaile gero eta gutxiago dago eta eukiko ditugu, espaldin bada egiten hemen euskalduntza alfabetatzen masibo bat, euskararen universalizazioa esaten den hori, euskararen erabilerak espadu asko egiten gora, espadago hizkuntza politikarik horretarako, eta hizkuntza politika kultur politika da Euskal Herrian, eta hizkuntza politika hezkuntza lege berrian adibidez euskarazko kulturgintzaren transmisioa bermatzea da, hor espada bermatzen, behintzat Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan izugarrizko atzerakada gertatuko delako oso urte gutxian. Espadugu bermatzen euskarazko kulturgintzaren transmisioa. Eta espadugu euskarazko kulturgintzaren transmisioa bermatzen euskararen erabilera belaunaldi berriengan nik oso zain ikusten dut. Arte adierazpideak direlako, kultura adierazpideak direlako, emozionalki garatzeko bitartekorik eta behinena. Bueno, orduan egoera horretan ari garagu, eta gure helburua behintzat ahalik eta elkarlan handiena bultzatzea da, eta perspektiba global eta integral bat eukinda. Ezin dugu hezkuntza, hizkuntza eta kultura politikarik bereizi, edo industria politikarik osotasunean lan dugu behar dugu dena, ez da? Eta hizkuntza politikak eragin behar duen bezala denean, kulturgintzan ezinbestean eragin behar du, hezkuntzan ezinbestean eragin behar du, industrian ere ezinbestean eragin behar dugu, horretarako lan egiten duten, edo arlo horretan lan egiten duten kultur ekosistemako eragileek duin bizi ahal izan dezaten, ez? Zer esanik ez, sortzaile hon baldintza laboralei dagokien, ez? Egunen batean prekariedade eterno honi, endemiko horri, eman beharko diogu konponbide bat. Eta euskarazko sorkuntza auspotzeko bide horretan badago aldagai bat, eta horixe da ez, ama hizkuntzan sortzeak zer suposatzen duen, sormen prozesuan edo bestera batera esan da, zure ama hizkuntza ez den hizkuntza batean sortzen duzunean, nola baldintzatzen duen horrek sormen prozesua eta azken produktu hori? Gure kasuan euskaraz sortzea da beste inon egingo ez duena egitea. Eta ematea munduaren ikuskera bat beste inork ezin duena eman. Hizkuntza batek ematen duelako munduaren ikuskera bat, eta bizitzeko begi batzuk, eta bizitzeko modu bat ere bai. Hein handi batean, naiz eta globalizazioak dena zanpatzen duen. Ezta?
orain zurea esten hizkuntza batean sortzeak ziurrenik Euskal Herrian autu hori egiten dienei emango die publiko zabalago batera iristeko aukera, ezta? Noski, espainolak edo frantsesak dituen hiztun edo hartzaile kopuru eta euskarak dituenak ez dira konparagarri. Orduan bat ematek egiten baldin badu autua euskaraz, frantsesez, espainolez, inglesez sortzeko ziurrenik edukiko du buruan publiko zabalago batera iristea. Nik entzun dut behin baino gehiagotan modu naturalean egiten dela hori, modu naturalik ez dago. Hori bideratua da, ezta? Hau da, guk askoz eredu gehiago jasotzen ditugu, euskarazkoak ez diren erdala adierazpideetatik, etengabe egunero edozein lekutan, inolako ahaleginik egin gabe, inolako esfortzurik egin gabe, eta horrek noski eragina dauka gero gure autuan. Politikoki, ideologikoki, espaldin badaukazu argi zein den euskararen egoera, espaduzu ezagutzen euskararen historia, espaduzu euskarazko kulturgintzaren egoera eta historia ezagutzen, horrek eragin zuzena du zure autuan. Eta agian pentsatuko duzu ez dela autu ideologiko bat edo politiko bat, baina erdaretan sortzea autu politiko eta ideologiko bat da, ez da naturala. Sormenek ekarriko duenarekin jarraituta, programazioarekin jarraituta, musika ere, ez da aurten faltako, Neomaken kontzertua ere izango dugu ikusgai. Bai, Neomakek bere lehenengo diskoa izen horrekin aurkeztuko du, Neomakeko hainbat kide izan ziren Kepa Junkera eta Sorginak egitasmoko kide, Sorginak osatzen zuten, gaur egun Neomakekoak direnak, eta beraiek emakumez bakarrik osatutako taldea da, lehenengo diskoa dakarte, eta beraiek letren bitartez, bai eurenak, bai idazle batzuen letrak hartuta, gogo eta oso interesgarriak egite dituzte, feminismotik ere, eta sortzaile diren emakume izatetik, ez? Hortik ere, oso zuzeneko ikusgarria dute, oso impactantea da, bai koreografiagatik, jaskeragatik eta eszenografiagatik ere gazteak dira, oso sortzaile gazteak dira eta sekulako indarra dute. Eta guk lotura egiten dugu, duela 2 edizio, okerrezpanago, amak egon ziren ere, edo iaz, egon ziren ere sormenen, ez? Amakeko kide batzuk Neomakekoekin lotura dute, irakasle ere izandakoa dira, eta hor badago transmisio bat, ez? Bai ezagutzarena, baina baita praktikarena. Orduan lotura zuzena ikusten genion, eta jakin bezain laster Neomakek diskoatera behar zuela, Ane Legarreta esaz elkarteko kidea da, eta bera ere sormeneko talde eragilean aritzen da, eta berak ikusi zuen hildo oso garbi bat, lotura oso garbi bat, eta orduan proposatu genien Neomakekoi, beraien disko berri hori aurkeztea, eta azaroaren 12an eginko dute, gaueko 10etan Torrezabal kulturetxean. Antzerkia ere izango da, hain zuzen ere Lore More, emakume konpainia Nafarraren trapuzikinak lanarekin, zer ikusiko dugu, holtza gainean? Hori oso emanaldi berezia, nire ustez behintzat, nik ikusi nuen, eta oso berezia da, ze egiten dute, belaunaldi ezberdinetako emakumeek ikustokietan edo arropa garbitzeko harritoki horietan zer bizitzen zuten, nola harremantzen ziren, zer kontatzen zioten elkarri, nola zaintzen zuten elkar, eta ez bakarrik hori, euskalki ezberdinak erabiliz, Euskal Herri osoan gertatutako fenomeno bat dela irudikatzen dute, eta ze garrantzitsua izan den, elkar zaintzarako gune horiek eukitzea, emakume horientzat, beste guztia kontra zutenean. Hori Lore Morekoek aurkeztu zuten geuretik sortuak bekara, eta irabazi egin zuten, eta egonaldi baten ondoren, plazaratu zuten, iaz. Eta gerokiko dugu ere, Amur, hau da Mari de Jon konpainiaren lan bat, ja urte batzuk dira, oholtzaratu zutenetik lehen aldiz, Oihartzun eta Harrera oso nauki dituena, eta bi emakumeren maitasun historia kontatzen du,
urte batzuetan zehar, garatuz doana eta aldatuz doana. Hori da, era guztietako publikoarentzako emanaldi bat. Horixe beraz, programazioari dagokionean, udazkeneko 3. Edizio honek dakarrena, pandemia tarteko nolakoa da balorazioa orain arte? Guk aurretik esan genuen, Euskarazko kulturzaleak sortzea epe luzerako egitasmo bada eta guk behintzat horrela ulertzen dugu. Beraz, pazientzia sartzen dugu, patxada sartzen dugu, audientzia ez dugu horren ez da hain erabakigarriak guretzat. Euskarazko kulturgintza landu behar da, Galdakaon eta Galdakotik kanpo leku gehienetan ez dagoelako, Euskarazko kultur sale nahikorik, hau da, maiz garenak 40.000 izango gara, eta hori 3 milioitik gorako herri batean gutxi da. Gure ustez behintzat, oso gutxi da, eta hori landu behar da perspektiba horrekin, patxada batekin, ez berehalako emaitzari begira, aretoa beteta egongo da neuneko unean, sarrera guztiak salduko ote ditugu neuneko unean. Zaletasuna gure ustez behintzat ez da horrela lortzen. Euki behar ditugu emanaldi batzu zeintzuetan eukiko ditugu, eta euki ditugu zeintzuetan jente asko egon den, da beste batzuetan ez da horren beste jente egon. Horrek esan nahi du ez dugula zaletasunik sortu? Ba, segurazki ez. Ze zaletasuna beste erabatera sortzen da. Emanaldi hutzak proposatzea, hau da, programazio hutz batekin ez duzu lortzen zaletasuna. Hori da, jorratu behar dituzun lan hildoetako bat, plazak eskaintzen dizkiozu Euskarazko sortzaileari eta saleari ere aukera ematen diozu jasotzeko eredu bat, baina hezkuntza arautuan lan egin behar dugu, hezkuntza ez arautuan lan egin behar dugu, komunikabideekin lan egin behar dugu, eta hori egin behar dugu ahalik eta modu sinkronizatuenean. Orain arteko balorazioa da, Galdako 30.000 persona euki ditu orain arte, Usansolo bere helburua lortzen duenean eukiko ditu 6.000 bat gutxiago edo, ez? Orduan, ari gara, 25.000 bat lagun, etorkizunean, 25.000 bat lagun eukiko dituen herri bati buruz, zeinetan urte askoan ez den Euskarazko kulturzaletasunik sustatu. Modu integral batean, ez? Orduan, guk jarri behar ditugu helburuak, epe luze batera, epe ertain batera, mugarri batzuk ere zehaztu beharko ditugu, baina epe luzera begira aritu behar dugu, modu iraunkor batean, modu sistematiko batean, lau lan hildo horietan, eta kulturgintzako eragile guztiekin. Arnasa hartu behar da. Gaur egun dugun bizitzeko era honek ez dio laguntzen. Kulturgintzaren tempoa, denbora eta gaur egun duguna, kapitalismo, turbokapitalismo basati honenak ez datoz bat. Orduan guk bestera batera jokatu behar dugu. Testuinguru horretan hartzen du garrantzi berezia, ez da, sormenaren 2 edizio horiek, urtean egiten diren 2 edizio horiek, udaberrian eta udazkenean. Aipatu dugu Euskaraldia, korrika ere izan da urten, Durangoko azoka izango da laster, sormeneko katu dezakegu, ez, urteroko hitzordu horietan ere, nola ikusten duzu argazki hori? Bueno, bai, aspaldik ari gara, ez da, gero badago literaturia, orain azpitin daude antzarki topaketak 40 urte. Bete dituzte bakarrik euskarazko antzarkia programatzen eta sustatzen, ez bakarrik programatzen, ze orain Dinamoan eta bertako Zoreasun eta egonaldiak egiten dituzte eta landu egiten dute antzarki zaletasuna, eta Euskal Herrian badaude ikusi-mikusi ere izan zen, Zaharan baditugu horrelako egitasmo oso garrantzitsuak Euskal Herrian, eta horiekin guztiekin egin genezake kultur politika integral bat Euskal Herrirako, hizkuntza ere noski bere barne hartuko duena, hezkuntzarekin ere lan egingo duena, esparru komunikatibo propio bat landuko duena, kurrikulumean, lehen esan duen hezkuntzan ere ez, gure kurrikulumo propioa lortu beharko genuke, eta hor txertatuko beharko genuke modu sistematiko batean eta iraunkor batean euskarazko kulturgintza, sormena bera personaren garapen integralerako ezinbestekoa delako, eta bestelako herri bat egin beharko genuke eta egin genezake. Nik ikusten dut jente asko ari dela gauza asko egiten Euskal Herrian, ez da? Ari gara pixkanaka biltzen, adibidez hezkuntza lege berriaren zirriborroaren inguruan kezkatuta gaude hainbat eragile Euskal Herri mailan, eta gure proposamen bat lantzen ari gara plazaratuko duguna,
ari gara apurka elkarrekin lan egiten, nik uste dut askoz gehiago saretu beharko genukeela, gure artean, eta aukera dugula, gure arteko distantzia fisikoa ez delako horren bestekoa, eta ideologikoa izan beharko litzatekelako asko zurbilagoa, naiz eta anitza izan asko zurbilagoa, behintzat helburu komunei begira. Ikusten dudana da, dena daukagula irabazteko lehen esan dugun bezala, eta uste dugu aldarte horrekin lan egin behar dugula. Aletxo hori jarriko duzu sormenetik datorren astean, azaroaren 10-etik 13 bitartean, Galdakaon Gotzunbarandiaren sormeneren zuzendari artistikoa. Eskerrik asko, Hamaika Telebistara konturatzeagatik. Eta tarte baten ostean itzuliko gara, egunero Legesola zaldiari bide emateko. Gaurkoan gurean izango ditugu Alaitz Argandoña eta Miguel Aizpuru, orain arte. Aurreko plazandren kopla dauzkagu ahoan, ideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak lagunzaren ondoan, ideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak lagunzaren ondoan. La la la.
Eta gunero legezaldesaldiari ekingo diogu, horretarako gaurkoan gurekin ditugu Ala Itzargandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta Miguel Aizpuru, eguerdion. Eguerdion, zelan. Metaleko sektoreari buruz hitz egiten hasiko gara, gaurkoan badakizuelako greba eguna ere izan dutela, hirugarrena, deitu zituzten hirutatik hirugarrena hain zuzen ere, hitzarmen negoziazio hori desblokeatzeko asmotan, patronalak eginiko proposamena ez zaielako aproposa iruditu sindikatuei hain zuzen ere, 6,5 soldata igoera proposatzen duelako patronalak urte honetan, gero progresiboki igotzen joango litzatekena, baina erosa ahalmenaren galera ekarriko lukeena sindikatuen iritziz, eta horrexegatik greba deialdiak gaurkoan ere, esan dute, jarraipen zabala izan duela, baina salaketa bat egin dute izan ere, goiz lab sindikatuak salatu duenez, ertzaintzak gogor jokatu du, kargak egin ditu, Zamudioko parke teknologikoan, eta hainbat lagun identifikatzeaz gain, pertsona bat ere atxilotu dute. Grebaren eta greben jarraipena oso zabalak izaten ari dira, naiz eta beste batzuk hori izkutatu nahi, baina ezin dena izkutatu da, adibidez Mercedes gelditu dela larun bat honetan Bizkaiko metaleko grebengatik, eta hori ezin da izkutatu. Eta ezin dena izkutatu da hemen gaur gertatzen ari dena. Eta beste behin ere galdetzen diogu patronalari eta Eusko Jaurlaritzari, zer eskainiko diozue Bizkaiko metaleko langileriari? Esatu nahi dugu gaur bereziki pixkat ertzainak ekarri duen jarrera. Orain arte ere izan ditugu tentsio momentuak eta, baina gaurkoa ja beste kutsu bat izan duela, uste dugu edo. Karga oso potoloak egon dira, atxilotu bat ere, jendearen piketeko langileon jarrera pazifikoa izan da momentu guztietan, baina gaur bereziki latza izan da, gaurko ertzainaren jarrera. Ikusi ditugu irudiak ere, koska batek goraka egin duela tentsioak metalgintzako greban, nola ikusten duzue egoera eta nola askatuko da korapioa, dagoeneko 15 bilera izan dutelako, akordiorik gabe, aipatu dugu, greban daudelako langileak, eta momentuz hitzordu berririk ere ez dutelako mahai gainean. Ikusten dut, aprobetsatzen dutela batzutan olako kargak eta olako gauzak egiteko, batez ere parke teknologikoan daudelako, hemen Bilbon olako bat egitea gaurko mobilizazioan, esen onartuko hain errez, hori ikusten ez dena, edo nik uste dut komunikabide gutxietan ikusiko denez, ez dakit ausartzen diren haratago joateko. Eta beste aldetik nik uste dute betikoa, lan baldintzen aldeko mobilizazioak beharrezkoak dira, bestela mugimenduak ez dauz. Eta
Eta beti esaten duguna, etekinak gora doaz, eta kontrakoa, hori, gora joaten bitartean, langileen lan duinak ez dira hobetzen, ez? Bai, egia da, kontestu honetan, krisi ekonomiko kontestu honetan, gero eta gehiago ikusiko ditugula horrelako protestak, horrelako liskarrak eta horrelako karga polizialak, ez da. Eta gainera, Bizkaiko metalaren arazoa aspalditik dator, liskar hau, borroka hau, EAN ere orokorrean, baina esan behar dugu, adibidez, Bizkaiko hitzarmena, hori, oraindik ez dela errenobatu, baina adibidez, alderatzen baduzu, Gipuzkoan dagoen hitzarmenarekin eta lan baldintzekin eske askoz eskasagoa da, Bizkaikoa, orduan, nik guztiz ulertzen dut, baldintzak hobetu nahi izatea, areta gehiago daukagun, kontestuarekin, inflazioarekin, eta momentuz, patronalak eskaintzen duena, nik esango nuke pobrea da, eske ikusita zenolako inflazioa daukagun, beraien eskaintza hau momentuz nik ulertzen dut ez dela onartuko, ez da. Gainera, ikusten da, greba honek babes handia dauela. Sindikatu guztiek dauz greba honetan sartuta. Egia da, kasu honetan ela bere aldetik joan dela, baina hor dago bebai, Euskal Herriko sindikatu guztiak hor dauz, borroka honetan dauz. Orduan nik esango nuke, jarraipena oso altua dela, eta presio hori jarraituko duela, ez da. Bebai, uste dut momenturen batean patronalak zeo zer interesgarri eskainiko duela. Ez dakit, greba egun gehiago ikusiko dituela, igual aste honetan bertan beste oferta berri bat ikusten dugun, ez? Nik esango nuke azkenean, metala oso sektore ezinbestekoa denez Bizkaian akordioren bat ikusiko dugula, baina momentuz oso goiz da. Eta sektore estrategikoa, aipatu du labeko ordezkariak, Mercedesen ere ondorioak izan dituztela grebaren eraginaz, beraz, sokate inkatuta dago, argi dago, baina irtenbidea nondik etor daiteke. Gainera nik uste dute hau dela, pentsionistek bebai aldarrikatzen duten aurreka bat egon barko dela. Nik uste dut inflazioa eta erosketak egiterakoan diru gehiago behar baldin bada, gero akordioetan soldatak igo beharko dira, eta ez bakarrik soldata baizik eta lan baldintzak nik uste dut obera joan beharko direla, eta batez ere gero enpresek etekinak ateratzen dituztelako. Eta hori ondorio bat eduki behar duela langileen bizimoduan. Claro, hori da, gainera hori, enpresa handi guzti hauek, adibidez ITP bezala, edota Tubacex, etekinak izan dituzte oso altuak, urteak zehar gainera, eta gero arazo estrukturalak eduki behar dituzte da, etekin horiek, txarto kudeatu dituztelako, eta ez dituztelako berriro inbertitu beraien enpresetan, baina etekinak hor daude, hor jarraitzen dute ere. Orduan ez da ulertzen, etekin horiekin, kaleratxeak ikustea, edota lan baldintzak pobretxea, ez da hori, ezin da onartu, ez da, orduan nik ulertzen dut guztiz, greba hau errerantz juten bada, ez da. Ikusiko dugu, hau, azken eguna da momentuz, baina, nik ez nuke esango beste mobilizazio batzuk ikusiko ditugun laster. Bai, ikusiko dugu zen norabide hartzen duen metalgintzako sektorearen greba honek, baina baita ere beste sektoreetan egiten ari diren protestak, hain zuzen ere, egoera berberan daudelako. Beste gai bati ere helduko diogu, eta horixe da, Irunetan Daia artean egin dutelako protesta hainbat herritarrek hain zuzen ere mugen itxiera hori zalatzeko, 9 pertsonek galdu dutelako bizitza, muga hori pasatu nahien, migrazio bidean, azken biak urte honetan bertan izan dira gainera, mugak apurtu, zubiak eraiki izan da leloa, zuzen ere Macronek muga horiek ixtea beste 6 hilabetez gutxienez adostu duelako, ez da? Nola ikusten duzue zuek egoera? Nik ikusten duana da, azkenean gizarteok vanguardia bat garela, eskubideen defentsan lehenengo mailan gaudela, lehenengo marran gaudela, eta gero instituzioak joaten direla apur bat arrebufo, dinot, ikusi da Bilbon atzurin ipinetako esiekin nola izan dira auzokideek hori atera dituztenak, mai gainean batez ere jendearen eskubideak, ikusi da hainbat tokitan olako jendearen erantzuna nolako izan den, eta instituzioen erantzuna ez dator bat, ez dago
ez dago adostasunik edo oraindik ez dakite pentsatzen dutelako ondorio latzak eukiko dituztela instituzioek edo partidoek, holako aurrera pausoak ematen baldin badituzte. Nik uste dut migrazio eskubide bat dela, hori pasabide seguruak egon beharko direla, eta beti aldarrekatu dutena, regulazioaren jo behar dugula aldik eta lasterren jendea bizitza ez galtzeko holako mugetan. Bai, Irunen egin den protesta eta mobilizazioa, nik uste dut beharrezkoa dela nik hemen arazo bat ikusten dut. Oso azkarra hasten dugula iritzi publikoan, komunikabietan adibidez gertatzen ari dena hor bidasoan. Ze bai, hildako bat dago, eta bai, agertzen da leku guztietan, eta danok oso konbentzituta oso kontzientziatuta gauz, baina gero pare bat egun pasa, aste bat pasa, eta hasten dugu urrengoa hildakoa heltzen den arte, ez? Orduan hemen ezin dugu abaztu, arazo humanitario potolo bat dagoela bidasoan, ez da muga honetan. Eta, bai, nire refleksioa da, bai, askotan saldu digute, Europar Batasunean ez dauzela mugarik, baina, migranteen txat, dena dira mugak, ez da? Eta hor zeo zer egin behar da, ze egoera hau jasan ezina da. Eta momentuz nik ez dut ikusi inolako aldaketarik. Egia da instituzioetan, hitz politeak entzuten ditugula, baina, karo, oso zaila da, estatu espainola eta estatu frantsesa, bakigu nola jokatzen duten migrazio kontuetan, eta benetako aldaketak ikustea, zai izango da, eta nik kasu honetan ustot hildako gehiago ikusiko ditugula muga honetan. Bai, zoritzarrez, gainera beti esan duguna, hemen beti egon dira lehenengo mailako migranteak eta bigarren mailako migranteak, eta borondate politikoa dagoenean, nik uste da aurrerapausoak eman direla, batez ere orain dela gitxi Ukrainiatik etorritako jendearekin pausu batzuk eman direla, eta nik uste dut pausu berberak eman beharko dituztela jende guztia ongitorria izateko. Azken finean, migrazioa, ez dakit konturatzen garen, baina gu sortzen ditugu arazoak hainbat tokitan, eta gero ondorioak ez ditugu nahi, ona heltzea batez ere, klaro, ekonomikoki edo elikaduraz dagokionez, guaz beste herrialde batzuetara hor hartzen dugu behar duguna, eta gero joaten garenean dena utzik usten dugu, eta ez dugu horko jendea ona etortzea, bere bizimodua hobetzeko. Uste dut hori kontraesan bat da eta onartu behar du. Bai, eta Ukrainiko jendearekin emon zen erantzuna, zuzena da, eman behar dena da beti, baina guztiekin. Ez bakarrik Ukrainiatik datozenekin, klaro. Afrikatik datozenekin bai, erantzun berbera emon behar da. Gero erantzuna ezberdina da, zezelan onartu aldu hori Marokoko esietan gertatu zana. Espainiako estatuko presidenteak adierazpenak batzuk egin zituen oso bortitzak eta jendea ez ditu gogoratzen edo ez du gogoratu nahi, eta zuk esan duzuna, gero hitz politak botatzen ditugu jendea hiltzen denean, baina gero ez dago jarraikortasun bat honi buelta bat emateko. Horrekin lotuta, Melillako gertakari horiekin lotuta, eta Pedro Sanchezek Marokoko jendarmen lana aitortu zuena eta ongi jokatu zutela esan zuen horrekin lotuta, BBZ-kateak dokumental bat atera du eta salaketa moduan ere erabili daitekeena bidegabe jokatu zutela, dio ikerketak. Uste duzu honek nolabaiteko ondorio politikoak ekarriko dituela? Ez, Espainiako Barne Ministerioak jada esan du BBC-ko dokumental honen ikuspuntua faltsua dela, ez da. Orduan nik ez dut espero inolako iritzi aldaketarik edo inolako autokritikarik, Espainiaren aldetik eta gutxiago ere Marokoren aldetik, ez da. Baina, nik ikusi nituen irudiak atxo telebistan eta, uste dut, konfirmatzen dituztela, askok sumatzen genuena, ez da. Horregin zela, sarraski bat izan zen, ez bakarrik Marokoko poliziaren aldetik, baizik eta Guardia Zibilaren aldetik ere, eta gorpuak mugitu zituztela Espainiatik Marokora arazoa kentzeko, ez da, eta eskuak garbitzeko, eta Barne Ministeriotik eman den erantzuna, ez da sorpresaren bat, baina oso gogorra da egin dutena. Inkluso Defensor del Pueblo instituzio honek eskatu du informazio gehiago, ez diote informazio emoten, eta Defensor del Pueblo honek ez da, hau da, beste sozialista
periodista bat da, Angel Gabilondo da, ez? Baina Marlaskaren ministeriotik ez diote inolako informazioarek emoten, eta ez dakit, bueno, deigarria da, ez da? Deigarria da Espainiako instituzioa, Defensor del Pueblo, ere salatzea bere gobernuaren kontra, ez? Baina nik uste dut epe bai, ondorioak ekartzeko edo aldaketa batzuk ekartzeko jendea jakin beharko du zer gertatu den, eta oso jende gitxi ikusi ditu irudi horiek, nik uste dut bai komunikabideak zuk esandakoa ez batzutan, fokoa ipintzen dute hemen, eta gero urrengo egunean zer gertatzen baldin bada beste leku batean, aldatzen dute fokoa eta hau ahazten da, nik uste dut bai hori garrantzia dauka, eta bestela, zuk esan dakoa, lotxagarria denez nik uste dut onartezina izango zala, gizarte modun hau onartzea, ez? Eta gero betikoa, historikoki guk ikusten ditugu eskubideen ukaketak edo ez dakite zelan esan lehen gertatutakoak, eta lotza sentitzen dugu. Nik uste dute, gero, etorriko direnak, gauza bera pentsatuko dute, hau ikustean edo honetaz interatzean. Bai, eta hau orain dela gutxi gertatu zen, baina da asko kastuta deneukan ere, nik atxo ikusi nituen irudia, eta zen, eta hau, non gelditu egin zen? Zekar ez dugu ikusi inolako ikerketarik edo salaketarik, adibidez, kongresuan edo instituzioan edo... Eta, Espainiako gobernutik noski badana tapatu, ez da. Hori, kezkagarria da, tristea da dinamika. Baina nik uste dut impunitate puntu bat dagoela. Eta horregatik egiten dira olako gauzak, jakin badakite ez direla egongo ondoriorik. Lehen epatu duzu ez da, gizartearen eta arlo politikoaren artean dagoen arrakala hori, migrazioarekin gaiarekin lotuta eta beste batekin lotuta ere, baina honekin lotuta ikuspegik, zuzen ere Euskal Immigrazioaren Euskal Behatokiak, Euskal Herriko Unibertsitatearen eta Eusko Jaurlaritzaren laguntzarekin egiten duen barometroak dio, duela gutxi, aste honetan bertan atera dira datuak, migratzaileekiko tolerantzia indizea hazi egin dela, handitu egin dela gizarteak, gero zeta tolerantzia handiagoa duela migratzaileekiko. Hala uste duzue? Ni printzipioz ale batetik bai, nik uste dut olako gertakariak gertatzen direnak jendea lotzatzen da, eskatzen da, eta batzutan erantzun oso politak ikusi ditugu baita ere Bilbon, zen negal pila bat etorri zirenean auzokidek montatu zituzten olako, ongi etorritzeko lekuak, hor bizi nahi hemen ondoan herriberan egon ziren denboraldi bat, hainbat tokitan, elizetan eta hainbat lokaletan egon ziren, eta hau izan zen batez ere, auzokideen laguntzagatik eta instituzioen laguntzagatik, hainbat proiektuak dauze, hainbat tokitan, hainbat auzoetan, laguntzeko jende hau, baina instituzioak nik ez dut ikusten hau. Beste aldetik, beste aurpegia, bai zeu zer gertatzen denean, bortxaketa bat dagoenean, lapurketa bat baldin badago, bai entzun genuen Bilboko jaietan edo orokorrean jendea ez du, baina eske kanpotarrak dira, edo hori gazte batzuk gelditzen dira 18 urte betetzerakoan kalean, esaten du, porque hauek dira ez dakiz zer, ez dugu hausnarketa sakon bat egiten, batzutan datuak ez dute gauza bera esanez, eta nik uste dute batzutan esaten dutena. Batez ere esan duguna, badaudelako mota ezberdinetako migranteak, eta batzuekin daukagu, ez dakit nola esan, errespetu gehiago dekogu, besteekin baino, eta batzutan esaten dute porque egiten dituzte bortxaketak edo eraso sexistak ez dakit nondik etortzen direlako, eta ez gara konturatzen ari sistema patriarkal batean bizi garela, eta gu bebai parte garela hor bizi izan da, ni batzutan hori bai ikusten dut, ikusten dut alde ona, eta bebai beste, arrasekiria oraindik ez da amaitu, eta guztiok gara, ni sentitzen naiz parte, dinot, esasen nahi dute, batzutan esaten dute, eske ni feminista naiz, eta ez dut ikusten ez, ni konturatzen naiz, badekot nire punto machista, badekot nire punto arrasista, eta nabaritzen da, pertsona
arrazializatu baten aurrean zauzenean, kostatzen zaigu gehiago, aratago joango nintzatik Bilboko konpartzek egin dute protokolo bat, erasoen aurkakoa, edo lantzeko, edo kudeatzeko, eta egon ginen hori monografiko batean, eta kostatzen zitzaidan gehiago, askoz gehiago, detektatzea hori eraso arrazistak, ez? Eta horrek esan nahi du asko daukagula lantzeko, orduan, posten nahi solako datuak entzutean, baina badakit oraindik daukagula lan pila bat egiteko. Bai, ikuspegik egindako behategi barometro honetan ere horixe ere badio, ez da? Estereotipo batzuek iraun egiten dutela, batez ere matxismoarekin lotutakoak edo indarkeriarekin lotutako horiek, eta beste batzuk aldatzen ari direla, batez ere lanarekin, lan alorrarekin lotura dutenak, ez da? Eta ikusi dugu, baita ere, azken aldian patronalak, ez da, Confebaskek ere eskatzen duela, lan eremuan migratzaileak sartzeko baldaketak ematea eskatzen. Claro, baina batzuk bakarrik nahi dituzte, hori beren etekinerako, ez, migranteak horbe bai, zor trampa handia dago, ez da, eta, claro, orain bai, etorri behar dira, ze hori lan karga behar dugu, eta hemengo jendiak ez du nahi lan horiek egitea. Nik hori, bai, eskaintzen bazaile lanekin etortzea oso ondo, baina ez dakit nik ez dut ikusten hori dela integrazio modu bat, segero asko eta asko hortik kanpo gelditzen dira, ez? Eta ez dakit, ez dut uste hori dela bidea bakarrik integratu eta bakarrik onartu lan egiten dutelako eta lanpostu kutreak edo onartzen dituztelako. Nik egin duzun irakurketarekin bat nator, ez? Nik esango nuke azken hamarkadetan, ez? Ohitu garela beste herrietako jendearekin bizitzera, ez egoratu behar dugu, dela, igual, 30 urte, Euskal Herrian zegoen migrazioa bakarrik Espainiar estatu arrukoa zela. Egia da, azken 30 urteetan, beste herri, ezagite, adibidez, Afrikatik edo eta Latinoamerikatik jende asko etorri dela, eta esango nuke, gizartearen zati handi batek onartu dituela, eta ohitu dela beraiekin bizikidetza batean egotera. Baina honek ez du nahi esan benetako errespetua edo integrazioa dagoela. Ze askotan esaten dugu hor dauz eta bizitzeko eskubidea dute gure artean, baina ez ditugu ulertzen, ez dugu beraien kultura edo interesak edo eta, ez dakite, hori beraien pentsamendua ulertzen, eta hori izango zen benetako integrazioa, eta orduan horrela asko dago egiteko oraindik. Bai, ni guztiz ados, zuk esan duzu, ez? Guk ez dugu nahi lan batzuetan lan egin, gu nahi ez duguna da lan baldintza batzuekin lan egitea. Eta badago jendea, zoritzarrez, prest dagoela, ez daukalako beste alternatibarik. Eta zuk esan duzuna integrazioa, orain dela markada batzuk bazegoen migrazio bat, baina estatu mailakoa. Eta batzutan, orain esaten dugu, kanpotarrak ez direla integratzen, baina estatu mailako migranteek ez ziren bat ere integratuak gure auzoetan, ni Arangoitikoa naiz, bazegoen jende estatu espainolatik etorritakoa, eta ez zeuden prez, edo ez nituen ikusten aurrera pausoak ematen zituztenik integratzeko gure kulturan. Kontrakoa, orain ikusten duzu, razializatuak dauzen ume pila bat euskeraz berba egiten, dantza taldeetan, aixele taldeetan, guztiz integratuago. Eta hori zoriontzekoa da, batez ere, nik uste du zaiago eduki dutelako, hizkuntzagatik edo anaragatik. Eta gero, lehen komentatu duguna, mai ezberdinako migranteak eta kultura ezberdinetakoak. Eta batzutan onartzen ditugu batzuk bere kultura oso antzeko, gurearen antzekoa delako eta ez besteak. Orduan igual integrazioa lortzeko edo behintzat bultzada bat emateko ikasi beharko genituzke kultura ezberdinak beste puntu batetik. Ze batzutan bakarrik komunikabidetan entzuten duguna barneatzen dugu eta komunikabidetan agertzen direna da krisialdietan, olako gudetan, orduan ateratzen da txarrena batzutan, ez? Eta nik uste dut kulturan hitzak ditugula munduan eta ikasteko moduko. Bai, eta ez dago kontrajarrita, beraiek bere kultura gordetzea, eta kontserbatzea, gainera oso ondo dago, eta hori aberastasuna ematen dio gure gizarteari, ez da? Oso ondo dago, bai, euskara ikastea, eta hemengo tradizioa ezagutzea, kultura ezagutzea, baina beraiek ere, hori, bere kultura
kultura kontserbatzeko eskubide osoa daukate, ez? Eta gu ere, beraien kultura ulertzeko eta ikasteko, eta hori gainera oso positiboa iruditzen zait. Gaiz aldatuko dugu, memoria ere izango dugulako izpide, astelehen honetan lehen aldiz Espainiako gobernuak ekitaldi instituzional bat egin duelako hain zuzen ere gerraren eta diktadura frankistaren biktimak oroitzeko, eta Iñigo Aduriz, eldiario.eseko kazetariarekin heldu diogu gaiari gaurkoan, entzungo dugu. 40 urte baino gehiagotik ez dela orain arte horrelako omenaldirik egin estatu mailan eta gainera gobernuaren eskutik, baina hemen ikuste arazo sakonean dagoen arazoa da estatuko eskuinak ez dituela horrelako omenaldiak aitortzen. Eta hori gertatzen den bitartean, nik uste biktima hauek ez direla behin betiko, ez dakit, ase sentituko. Hori, zioen Iñigo Adurizik ez da, hain zuzen ere zehaztuta, asteleneko oroimen ekitaldi horretan, aitortza ekitaldi horretan, ekitaldi instituzional horretan, Espainiako eskuinak ez duela parte hartu, ez duela babestu inondik inora, eta noski, non gelditzen da orduan, ez, memoria demokratikoa, Miguel? Bai, nik iritsi kontrajarriak ditut honekin, ez? Egia da positiboa dela, behingoz, frankismoaren biktima aitortzea instituzionalki eta erreparatzen saiatzea, baina gero bai, entzulten ditudan diskurtso batzuk nire zaizkidu gustatzen, ez, adibidez hori, zauriak estaldu behar ditugula, hori, besteak onartu, eta zauriak estaldi, oraindik ere, zenide asko dauz, bere anaien edo aitaren edo eta hori, osabaren gorpuan non dagoen ez dakitenik, ez, nola esango diozu beraiei, hori zauriak estaltzeko eta kontrarioan hartzeko eta horrelakoak, ez? Orduan nik, oso ondo dago erreparatzea, baina entzun zan diskurtsoa, hori, Espainiako gobernuaren aldetik, hauts batzuk niri zitzaizkidan gustatu hildo horretatik joan zirelako. Eta gero, Iñigo Adurizek ondo esan duen moduan, daukagu eskuin oso ultra bat inoiz autortuko ez duenik, ez? Biktima hauek erreparatu behar direla. Orduan nik hemen, egia esan oso negatiboa naz, nik ez dut inolare, boxea, ez dut ez esango baina, alderdi popularra nik ez dut ikusten, ez? Olako omenaldietara edo onako memoria ekitaldietara batzen inoiz, orduan hor bai oso arazo potoloa egongo da, ez da, gizartea oso polarizatuta egongo da Espainiar estatuan. Ia 57 urte ez, Franco diktadorea hiltzenetik eta oraindik ere horrela gaude, aipatu duzu hainbat eta hainbat familiak dituztelako oraindik ere senideak non dauden ere jakin gabe, orain memoria demokratikoaren legearen bidez suposatzen da, guzti horiek bilatzeko eta egortzeko prozesua hasi beharko litzatekeela, baina Europa mailan ez, konparatuta Alemaniako politika memoriarekin lotutakoak edo Italiakoarekin lotuta ez, Zalateke Espainian estatua oso atzean dagoela. Bai, baina eske hemen betiko arazo daukagu, ez? Espainian ez elagon ruptura demokratiko bat, orduan nola ingo dugu Alemaniak egin zuen autokritika edo Italiak edo beste herrialde batzuk, ez, beraien iraganari buruz. Ez, azkenean dugun sistema nondik dator, ez? Eta dugun eskuineko alderdiak ere beti eskudatzen dira konkordia horretan, ez? Frankismoak ege bezala zuen konkordia horretan eta ez dute inoiz benetako autokritika egingo edo onartuko biktima asko, ez da, azkenean hori, eske, nondik dator gaur egungo sistema monarkikoa, ez monarkia, estatuko jefatura. Orduan gauza horiek horrela jarraitzen duten bitartean, oso zaila izango da. Hau martxan jartzea, eta ikusi aldugu adibidez, urren urtean, nola, hauteskundeak dauzenez, eskuineko beste gobernu bat eltzea, eta Mariano Rajoyrekin gertatu zen bezala, memoria ekimen guztiak paralizatzea, ez? Eta diru laguntza guztiak kentzea, eta horrelako gauzak, eta oraindik ere legala da Fundación Francisco Franco hori, eta eske hau dana onartezina da, eta... Guztiz adoz, azken finean omenaldi bat egitea ez ditu gauzak aldatuko. Nik uste dute hori da garrantzitsuena, nik uste dut badagoela lan itzela egiteko
oraindik, komentatu duguna, familiar batzuk dauzela edo non eta inork ez daki, eta hortik joan beharko da erreparazioa, eta ezin beste omenaldiak egitea edo dana dalakoa, baina hori ez da egingo batez ere batzuk oraindik uko egiten dutelako diktadura edo hor gertatu zana, ez? Eta komentatu zuena, hemen gertatzen dana edo estatu mailan gertatzen dana, ezen onartuko beste leku batzuetan, simboloak, jaiak, dauz, 11.000 adibide, beste lekuetan onartezinak izango dira, baina baita ere adierazpen batzutan entzutan, hau esatea debekatu egon beharko zan, betiko gauza, ez? Dagoela doble rasero, batzuk titere batzuekin egoteagatik egon dira gartzela, eta beste batzuk adierazpen lotxagarriak eta onartezinak egiteagatik jarraitzen dute, eta are gehiago batzuk instituzioetan dauze, eta hori kezkagarria da. Hori Espainiako justizia beste arazo potolo bat, eta frankismotik datorren reminiscentzia askorekin, ez da, azkenean daukagun klase judiziala, epaiak eta horrelakoak, azkenean, nondik datoz danak, ez? Familia frankistetik, eta aita frankista zutenak, eta dirua zutenak, horregatik ikasi izan zuten magistratura, ez da, obreroak ezin du ikasi hori epaia izateko, ez da, horbe bai, arrakala sozial bat ikusten da, eta horregatik daukagun justizia reminiscentzia frankistekin, eta patriarkala, eta ikusten dugu egunero, bai. Bai, elkarlotura handia du guztiak gai honetan ere, eta sakonki azaleratu beharrekoa, gaizaldatu behar dugu dena den, eta ultraeskuinari buruz hitz egiten jarraitu dezakegu, baina Brasilen kasu honetan izan ere badakizue, Lula da Silvak irabazi dituela bozak, baina ez du ibili dela Jair Bolsonaro dena den espizituki ez du oraingoz onartu porrota, baina behintzat bai adirazi du egun batzuk isilean egon ostean konstituzioa bete nahi duela, hori ziurtatu du, ikusiko dugu lehen momentuan. Não existe dois Brasis. Somos um único país. Pizka batek gora beratzuak izan dira hauek hauteskundeak ospatu eta gero, esan dugu Bolsonaro isilik egon delako bizpahiru egun, bozak emaitzak azaleratu zirenetik, tentsioa goraka joan da, protestak egon dira baita ere, zein joera ikusten diozue? Polarizazioa guztiz eta guztiz atituta dagoen herrialde bat, eta oso kezkagarria, zenik ezin dut ulertu, ez dakit, pobrea den edo langilea den Brasildarra eta Bolsonaro eskatzen duena, hor, asko dago aztertzeko, nola diskurtso hori ultra, oso barnean sartu dan, eta nola ere, sekta o evangelista bebai, guztiz jende asko konbintzitu duela, eta nondik datoz mugimendu hauek, eta zergatik diren hain eraginkorrak. Ni asko posten naz Lularen garaipenagatik, baina, emaitzak ikusita hemen arazo oso handi bat egongo da Brasilen, etorkizunean. Lulak, oso emaitza estua da, ea nola gobernatzen duen, eta ea nola, espero eta zierto asko ukitzea Lulak, baina oso lan gogorra dauka aurretik. Bai, zorionez akordiak lortzeko gai dela, demostratu egin dela, ez? Dinote, behintzat, boterean mantentzeko bere postua, eta betikoa, ez? Ni entzutean, edo ez entzutean Bolsonaro, pentsatu nuen Trump garaian, ez? Berak ez zuen onartzen, esaten zuela izan zala dana Trumpa bat, ez dakiz zer, eta gero nik uste dut oso garrantzitsua dela, ea mundua zelan erantzungo duen, ez? Hainbat presidentea atera dira, onartzen Lula presidente izan dengo dela eta beste batzuen isiltasuna da igual gehien kaskatzen nahuena.
Eta gero igual, zuk esan duzuna, eguneroko gauzak egiterakoan nola aurrera emango ditu bere proiektuak dula. Nik uste dute, bai, polarizazioa hor dagoela eta argi dago, baina nik uste dut leku guztietan dagoela, ze pobrek hemen PP-ari ematen diete batzutan boska, eta ulertezina da, hor bezala. Eta nik uste dut igual, pandemian nola jokatu zuen Bolsonaro, eragina eduki duela. Zorionez, ez bazeukan kezkatzeko izango zen. Bai, egia da, eta gero bai, Brasilen estado deep state bat dago, ez da aparatu oso ultraeskuinakoa eta horrek ere Bolsonaroren alde jokatzen du, ez? Orduan, egia da, lurraren garaipenak baduela bere balio oso handia, eta espero dut urrengo 4 urteetan politika soziale eraginkorrak martxan jartzea, eta espero dut ere ekonomia hastea, eta 4 urte barru, espero dut eskerraren beste garaipen bat, eta baina, esain estua, ez da? Zaila izango da, Bolsonaro hori babes asko ditu sisteman, eta, eske ikusten ari gara, ez bakarrik Trump, baina nola mugimendu ultrak Europan ere azten diren, eta tendentzia hori oztopatzen ez bada, zaila izango da, Latinoamerikan ere, eskerreko gobernuak mantentzea. Momentuz egia da, Latinoamerikan ikusi ditugula eskerraren garaipen oso simbolikoak, ez da, eta interesgarriak, adibidez, Kolombian, baina egia da beste aldetik ere oso fuerte dauzela ultraeskuinak eta horrelako diskurtsoak. Baina, Hego Amerikako mapa ikusten baduzu, gaur egun eskuineko gobernuak gutxiengoa dira, ez? Behintzate hor ere esperantza izpi bat aurkezten da, ez? Lularen garaipenarekin eta aurreko hauteskunde zikloetan gertatu den berarekin, ez da? Eskerrarentzako joera horrekin. Hori Ameriketan, baina hemen Europan kontrakoa ikusten ari gara, ez? Igotzen ari dena da eskuina eta gainera hori, diskurtso horiek, batez ere krisialdi momentu honetan, oso errez barneratzen dira, ez? Eta hori da kezkatzen dena. Horregatik behar ditugu eredu batzuk, ez? Begiratzeko eta espero dugu basuk esan duzuna, ez? Aurrera pausoak ematea hainbat arlotan eta horan gu hemen bebai konturatzea posiblea dela aldaketa bat. Bai, eta gero, beste gauza bat gertatzen da ez da. Ze lehen, orain dela urte batzuk, eskuinak, azkenean ziren liberal edo kontserbadore klasikoak, ze azkenean erregela batzuk onartzen zituzten. Baina eski ikusten digun eskuinak gaur egun naiz eta oposizioan egon, eske gero eta radikalagoak dira, eta momentu batean irabazten badut hauteskunde batzuk, eske izango dira, kriston arazo bat, eta kriston, zakit, arrakala bat gizartean eta batez ere klase langileentzako oso negatiboak, ez? Orduan nik uste dut pedagogia asko egin behar dela eta eskerrek ezin direla ibili modu tibio batean, ez da? Izan behar direla gogorrak eta programa, benetako eskerreko programak jarri behar dituztela martxan, zezke bestela ultraeskuinak jango ditu momentu batean. Hortxe, baino gehiagotan maila honetan ere hitz egin dugu, ez nolako erronkak dituen eskerrak testuinguru honen aurrean, ez da, badirudielako momentuz mai gainean dauden proposamenak ez direla guztiz ez dituztela, hautetziak guztiz azebetetzen, ikusten ari gara nola hauteskundeetan zein nolako abstentzio maila altua dagoen, gerozetan diagoa, ez? Hor ere badago erronkandi bat, hain zuzen ere, ultraeskuinaren gaurakadaren testuinguruaren aurrean batez ere. Bai, hori da, eske programa epelak martxan jartzen baduzu eskerretik, jendia desenkantatuko da, ez da, geldituko da etxean, eta ultraeskuina gora egingo du, eta adibidez, Borik Txilen benetako eskerrako programa martxan jartzen badu, igual urrengo hauteskundeetan kast ultraeskuindarra irabaziko dio, eta horrelako hausak, ez? Orduan nik uste dut, eskerrentzako irtenbia dela hori, benetako eskerreko politikak egitea, ez? Eskuineko politikak egiten dituen bezala. Beldurrak gainditu beharko dituzte, ez? Nik uste dut hor beldurra asko dagoela eta aipatutakoa, ez? Bada momentua martxan jartzeko eta ikusteko posiblea dela olako programak aurrera eramatea, nik uste dut jendearen babes aukiko duela. Dena den, ultraeskuinaz asko hitz egiten dugu, ikusten dugu Vox alderdi politiko gisa legitimatzen dela, telebistetara ere gonbidatuak izaten direla, ez? Hor ikusten duzu ultraeskuinaren normalizazio prozesu bat? Hori, bai, aspalditik.
Eta gainera hori batutan esan duguna, ventana de Overton, gero eta adierazpen edo gauza bortitzak botatzen dituztenak, gero apurtxo bat gutxiago direnak egon hartzen dira asko zerrezago, dinot, hilko ditugu ez dakizer, gehiagi, kartzelaratuko ditugu, bueno, igual ez da inbesterako. Dinot, normalizazioa hortik datoz, eta nik beldurra ematen dit, batez ere Xbox ailegatzea baizik eta ikusten dudala PP aurrera pausoak ematen ari dela. Claro, bai, normalizazio hori nik uste dut urteetan zehar ikusi dugula, ez? Ez bakarrik Espainiar estatuan, bakarrik Frantzian Marine Le Pen, Front Nacional, hamarkadak izan dira, ez? Bere diskurtsoa komunikabietan agertzen gauza bat normal bezala, edo, Italian etianik bai, ez? Ultraeskuinak potera euki du eta bizibilitatea euki du, ez da nik hor joia, uste dut, berandu gabizera, normalizazio hori eman da, orain egin behar dela, da diskurtso hori borrokatu, eta desakreditatu, eta gezurra, esaten diren gezurrak, mai gainean jarri ez, nolabait oso zaila da. Batez ere sare sozialak sartzen direlako jokoan, ere? Gainera hori, sare sozialek duten boterea, eta hor ikusten den, diskurtso, ez dakit, ultrak eta inork ez ditu errebatitzen, eta bai. Betikoa, lehen esan duguna, aipatu duguna, impunitate punto bat dagoelako. Ez dago ondorio latzik haientzat. Baina ez instituzioen mailan, ez autoeskundetan, eta ez da ere gizarte mailan. Batzutan, lehen botatzen ez diren gauzak orain entzuten dira kalean, eta batzutan da, onartezina, eta igual plante egin beharko dugu, eta ez dakita aurpegiratu, eta esan hori ezin duzu, Naiz eta pentsatu, baina igual lehen jendea pentsatzen zuen baina zuten botatzen, baina gaur egun entzuten dira gauza batzuk. Ez que hor dago arazoa, Voxek egiten duen diskurtsoa kongresuan gero kalean entzuten duzu, urrengo gunean. Claro, hori horrek badauka bere influentzia, ez da, orduan nik uste dut, lan pedagogiko asko egin behar dela, hezkuntza errefortzatu. Baina, klaro, baita ere gaude momentu batean, non jendeak ez dituen gaiak sakonki landu nahi, ez dituen albisteak entzun nahi, edo irakurri nahi, zer gertatzen den jakin nahi, ez? Eta beraz, horrelako diskurtso utzalak, baina populistak aldi berean, ez, nolabaiteko garrantzia hartzen dute, indarra hartzen dute. Azken finean ikustu dut krisi aldietan lehentasunak ezberdinak dira, eta igual bakoitzak bakarrik heltzeko hilabetaren amaiera horrekin nahiko dauka. Dinot, bai eskatzen diegu gehiegi jendeari, dinot, nik bai ikusten du pedagogia, batez ere gaztiren partetik entzuten diren gauzeaen gatik, ez da bakarrik jende nagusia, lehen pentsatzen genuen eskuina edo behintzat olako diskurtsoak harineko pertsonaik esaten zutela, gaur egun nik ikusten dudan gazteri batzuk olako gauzak botatzen, segurazki izango da sare sozialetan etengabe jasotzen dituztelako olako mezuak, baina nik uste dut hori pedagogia ezinbestekoa da. Ez que krisi kontekstu horrek guztiz dana markatzen du, esan behar dugu, goratu behar dugu, 20 urte dituen pertsona batek beti bizi izan dela krisi garaian, ez ditu garaiunak ezagutu, ez da, orduan horbe bai radikalizazioa, ultraeskuineko radikalizazioa oso erraza da, karo, kulpatu alduzu, esan alduzu erro guztia inmigrantean dela, edota emakumeena, edota nahi duzuna, berdin da, eta igual beti krisi garaian eta oso txarto pasatu duen ekonomikoki gazte batek, ez que igual erosiko dizu, bere zirkustantziak oso latxak izan direlako, ez da, orduan, bai, kapitalismoaren gainberak dakarrena da hau, ez? Baina, nik uste instrumentuak hau zela, ez da, hau dana borrokatzeko. Ikusi dugu gaur goizean metal langilean, zelan atera diren kalera, eta nik uste dut hori da behar dugu. Hori manda. Mesos berdinak kalera eramatea. Eta gure eskuetan dago. Hori da. Beno, hemen utziko dugu gorko sola zaldia. Ezkerrik asko beste behin gurean izateagatik Alaitzer Gandoña eta Miguel Aizpuru. Eta ordubitatik aurrera eguneko albiste nagusia Carolina Suarez lankidaren eskutik egunero bezala. Orain arte. Amaikak aplikazio berria du. Gaurtik aurrera, Amaika telebista edozein etxetatik ikus dezakezue. Smart TV aplikazio berriari esker gainera, munduko edozein txokotan dago eskuragarri. Sartu Google Play plataforman. Bilatu Amaika aplikazioa. Aukeratu Amaika. Instalatu eta gozatu edukiez nahi edan.